Euskal Herriko gozo, gozogile eta gozotegi onenen bila sakanara iritsi da Armintz Gorrotxategi. Baso berdeen artean, bertako jendea, hauen istorioak eta inguruko postrerik gozoenak ezagutuko ditu. Piperropilak, erroskilak eta hainbat errezeta tradizional prestatuko ditu, baita gozogintza veganoa probatu ere. Lanean arituko da gozotegian, baina baita hemendik kanpo ere. Basora joango da gaztain bila eta argin lanetan ere ikusiko dugu. Ea nola moldatzen den mailua eta zintzelarekin. Eta ia ahaztu zait, erraldoiekin dantzatzera animatuko da? Dagoenean bonboneko festa, astera doa. Nahi duzunean Armintz? Armintz Gorrotxategi naiz. Gorrotxategi gozogileen sendiko laugarren belaunaldia. Euskal Herrian, gure familia bezalaxe gozoek garrantzi handia dute. Guk pasioa ogibide bihurtu dugu, eta baita bizimodu ere. Bidaia honetan txokorik ederrenak bisitatuko ditugu. Zuek denok gozatzeko asmoz. Hau da, dagoenean bonbon. Ikusten duzue, paradisuan hasi dugu eguna. Laino guztien azpian eta sasi guztien gainean. Lainopean esnatu da sakana, baina gure gozoekin argia emango diogu egunari. Armintzek gaurko bidaia etxarri aranatzen hasiko du bertako errezetarik ezagunenarekin. Naroa bertako herritar batek lagunduko dio horretan. Atera kontuak zeinen garrantzitsua izango den postre hau, herriko plazaren erdian jarri direla kozinatzen. Etxarri aranatzen gaude, zu hemengo azara, eta gaur errezeta historiko bat egingo dugu, ezta? Bai, hori da. Zein da errezeta? Piperropilek nola egiten diren etxarrin, bai. Piperropilak, zer dira piperropilak? Piperropilak dira ohikoa den postre bat San Adrian egunean etxarrin, eta San Adrian eguna etxarriako da... Garrantzitsua? Potentea, bai. Nondik handator historia, zergatik egiten da egun horretan? Aintzinean gure emakumeak esaten zuten, ez? Bi egun lehenago, Sankiriko egunean, ohitura zan gizonak ermitara joaten ziren bendatzera. Eta emakumea etxean geratzen zen. Etxean geratzen zenez, prestatzen zuen San Adrin egunetarako piperropilak. Kuriosoa. Eta gaur egingo duguna errezeta berdina da beraiek egiten zuten bezala? Bai, berdina da. Zein dira osagaiak? Irina, txokolate pixka bat, gero azukrea, legamina, anisatua, lehenaz hasiko gara arrautzetik. Ados. Arrautzak egiten ditugu baztertu 6 zuringo, eta besteak botatzen ditugu onutza. Kuriosoa, piparropila izena du, baina ez daka piparra... Piperrik ez dauka. Ez dauke. Anisatua. Erlazionatzen dut horrekin, ez dakit. Bai. Eta zuk errezeta non ikasi zen duen? Nere amona goiz hil zen, ez nuen izan aukerarik beraren gandik ikasteko. Eta herriko emakume baten gana joan nintzen, berarekin, eta gero beste amaren izeba batekin, erakutsi zidaten, historia pixka kontatu zidaten, eta hortxe. Listo, arrautza guztiak ja prest, 6 gorringo, eta 6 arrautz oso, ezta? Bai. Orain danak nastera. Bai. Urrengo pausua, azukrea botako diogu, nastu pixka bat, eta joan botatzen osagaiak nahasten pixkanaka, ezta? Venga, hori da. Nik lagunduko dizut bitartean azukrearekin. Hau zer egiten duzu, San Adrianerako bakarrik, ala urtean zehar ere animatzen zara? Normalean San Adrianerako bakarrik, bai. Geisten gara beko basora, eta famili bakoitza dauka bere maila. Bere maila? Izenarekin jartzen duzu? Ez, izenarekin ez. Baina erreserbatuta izaten duzu edo badakizue? Egunean bertan, bai. Egunean bertan ez da inor jartzen beste baten mailan. Oso nahi botako diogu legami pixka bat. Ados? Anis txupitoa ere hemen daukagu ez da? Bai. Usaina dauke honek. Gero egia da, labera dijoanen, alkohol guztia ateratzen da eta gelditzen da alkoholik gabe opila. Bai. Ostra, ikusten dut txokolatia
Hau dala, gu deitzen dio txokolate a la piedra dana. A la piedra? Bai, koskaite balma diozu, honek dauke azukre koskorrak bezala txokolateak, Bai. eta hori da ez daolako ondo errefinatuta. Gaur egun txokolatiak dira oso finak, eta txokolatea ahon sartzen dezunen, ez dezu nabaria azukrea. Azukrea. Baina hauek dira lehen itezian txokolateak. Hori da. Normalen izaten du txokolate honek kanelare bai. Garai baten ez zuen inportain beste, ez zeotian refinatuta, ze erabiltzezan txokolate hau edateko. Orduan, esne beroakin hastezan, eta preparatzezan txokolatea edateko txokolate mota honekin. Vale. Egia da, pipar beltzaren itxura ematen diola, Bai, ematen dio. Ez da, baina ematen dio, bai. Azkeneko pausua? Hori da, azkenekoa, iritsi gara. Esan didazu, pixkanaka botatzeko, ez da? Bai, pixkanaka, joaten gara nazten. Vale. Hau, gero geratu behar da, ogiaren masa bezala izango balitz. Eta ja egongo zan. Eta erreposo pixkat ematen diozue, ala... Bai, pixka bat, bai. Labera sartu baino lehen, bai. Erreposatuta dago, ja prest. Bai. Orain? Orain laberan sartuko dugu, jarriko ditugu hemen opilaren forma hortxe. Opila bat zenbat pertsonantzako da? 3 jaten dute, Iruk bat jaten dute. Bai. Segura aski norbait badagoela, batek 3 jaten dituna, ez da? Hori da. Vale, imaginatzen dut, bai. Oso ondo. Ikusten da behintzat eskuzin da daudela, ez makinaz, bakoitza dauke igual bere pixua, bere forma, eta hori da eskulana inda daulako, bida ze ondo. Bueno, orduan hau labera, zerbait falta zaio? Lehena gorringo pixka jartzen diogu brillo pixkat emateko, eta labera. Eta listo, ba, venga. Emango diogu brillo pixka bat, eta labera. Vale. Naroa, ze itxura dauken benetan, Ni bat jateko gai oso erreix, Bat bai. Azken ikutxua falta zaio. Badakizu zein dan, gure txokolatina. Eta nola esaten du esaera zaharrak, dagoenean, bonbon. Hortxe. Hortxe. Venga, batzen da astatera. Astatuko dugu bat, bai? A ber, zen guz. Jago badauke, Apa. Baina anisan... Usaia, anisan usaia, bai. A ber, zapore aldetikan. Teksturare, Esaten da plater bat begietatik sartzen zaigula lehenbizi, baina piper opil hauen kasuan, anisaren usainarekin eta zaporearekin ere txundituta geratu da armitz. Eta mokadutxoa jan bitartean euria hasi zaigu. Ezin plazan geratu berriketan, baina aterpe batera sartuko gara gaurko ibilbidearekin segitzeko. Arbizura goaz, hain zuzen ere Lizardi baserrira, Peioren gana. Zer topatuko ote dugu bertan? Esan didate, arbizura etotze belin ba naiz, ezin naizela joan hemendikan zure etxea ezagutu gabe. Zer dauka berezi, zure etxeak? Berezi, etxeak, ez dakit nik. Guk egin dugula. Zuek egin duzuela gana? Bai, etxekoak atxa, osaba, lenguzu, eta lagun batzukin, denakin, hasi ginen egiten, da hor dago. Hor dago, gaina kriston etxea da, elegante. Horretaz gain, esan didate, zu argina zarela, ezta? Bai. Eta pika piedras deitzen diozula zure buruari, hori egia da? Bai. Zertan ari zara kasu honetan, zer dugu hemen? Hemen txebeira, hemen daukagu harritxo bat, plaka txiki bada, lagun min bat dut Joseba, eta hiltzaio gain zakurra. Eta semeren zako sentziten atxean gaude pixka bat ez, triste, tola, eta izartzun izena, eta egingo izuni plaka bat. Eta hemen dana eskuz egiten duzu? Bai. A ber, erakutsi, zein da teknika? Erraza da. Erraza zuretzako izango da, erraza. Zukatzen duzu formona. Eta eman behar duzu, nahi bat duzu gehiago sartu, hau gora. Bai, barroak asartzeko. Bai, eta nahi bat duzu gutxixo sartu, hau bera. Eta gero honekin da, ezkerretara edo eskuinetara. Honekin, eskumuturrakin. Ados. Ja. Igual izar jarri ordez, igual izor jarriko du, Izorra atu ingo detelako baino. Asi, saiatu. Dea, erreakin nasiko naiz. Hola ez, begira, hemen dikan, behitu, utzi bizka bat. Behitu, hemen dik hasi, sartu behar dezu, gehiago, erdian, eta gero,
ezkerretan hemen berriz bukatu. Beitu, sartzen duzu, baina gero hor bukatu. Eta guen, hasi hemendik, ara. Gora aldea. Bai. A ver, teoria errisa da, peio? Ez horrela. Abia, zuk markatuta dena itegia zu. Bai. Venga, hau eskulana, Etxe guztia... Horrela. Direkt, horrela. Ez dijoa gaizki, Ez, ongi. Etxe guztia ezen uten horrela egin. Bai. Dana, hola? Bai, dana. Harri guztik? Denak. Dios. Hau eskulana. Vale. Eta hau zeharria da? Hau da, arbera esaten dioguna, erderaz, areniska. Deitzen dakio hemen piedra tafalla edo pitillas. Hor da, bai, Naparroko zona bat, bai. Da, osona, gauzak egiteko, tailatzeko, zati dauka bikorra, oso fina dauka. Turi nondik handatorkizu, harria tailatzen, afizioa, hoi da. Ofizioa edo ofizioa, zer da? Lehen afizioa, dagoen ofizioa. Ofizio bihurtu da. Nere bihar aitona, nere aitaren aitona, nezen argina. Eta nik ez da odolean etortzen den, edo ez da... Seguraski, oi ja... Seguraski bai. Ba, nik eguna matien egiten badut etxe bat, arrizkoa egin behar du. Eta ikusten duzu ze tamaino, eta neiz gaina buru gogorra, eta esan venga. Eta hasi nintzen, arrizkoa. Kanpai dorrea falta zaio bakarrik, bestela dela dira. Eta gero, nik egiten lana irurzunen, Inasa edo Reynolds fundizio baten, eta egiten nun, lagunentzako, armarrin bat, edo Campo Santureko lapidak, etola, lagunentzako, laguna, familikoak. Eta fabrika itxizan, bi ume ikastola, esan nun, eta guain. Zein gara ez du baina. Garo, 58 urteekin. Eta afizioa zena, harriakin, bihurtu da, ofizioa. Venga, saiatuko nahiz ja erreaia amaitzen hau eta, Eman eurra. Ja, gutxi elize zait. Venga, hemen gedituko nahiz ni. Eman eurra. Benetan Armintzek egin duela hori guztia? Etzen muntaiarik egongo irudietan, ez da? Ez daukat probarik, ez alde eta ez kontra. Beraz, hobe isilik geratuko naiz. Baina Armintz, harrituta utzi nauzu. Hala ere, Armintz, zuk etxe bat eraiki beharko bazenu, peiok bezala arrizkoa egingo zenuke? Edo Hansel eta Gretelek aurkitu zutena bezalakoa, goxokizkoa? Goxokiak entzun eta goxetu zaigu gure aurkezlea. Ziztu bizian iritsi da Altsasura, Amaia Okindegira. Hemen dara maguia 60 urte. Zein hasi zen? Amaiakin nire aitona, baina beraren aitona ere hasi zen ja okin bezala, así que 5. generazioa bera. Oaintxe bertan ja instalazio berri batean gaudela, aspaldi egiten zen beste modu batean, eta berritu ingira bastante, eta dola 5 urte hemengo instalazioan gaude, hemen gure arrizko labeakin, eta hori egiten, pixkanaka, eta zerbait, gozo gintzan zerbait ere, zehoz egiten dugu. Egiten duzu. Bai. Ze bi elkartu zaizkigun, txikitatik eskuak irinetan izan dituzte biek. Antzematen da, beraien lana pasioa dela. Begiak zabalik dituztela, obradorea ezagutzera doaz, pospozik. Aser, ez da nola nahikoa obradorea hau, Ikusten ari naiz hemen ogia egiten ari direla, ze klaseko mogia da hau? Oaintxe bertan egiten ari direna dia barrak. Eta gero, egiten dugun mozketa edo pizko berezio egiten dugu, eta nahiko ongi mantentzen da biegunetan, así que nahiko ongi dago. Egiten da lehenengo fermentazio bat, kamara bola zorretan, hemen digia pasatzen da barrote txiki bat izatera, ematen diogu beste bigarren fermentazio txiki bat, eta gero erlaxatua dagoenan masa, pixkanaka, egiten da. Zenbat barra ateratzen dira, ordu batean? 1.200 barra gutxi gora bera. Bai, nahiko motelgoaz. Motel? Motelgoaz, bai. Eskerrako motel dan. Bai. Eta egun batean zenbat barra egin ditzazkeztu gutxi bera. Oraintxe bertan, egongo gera 10.000-12.000 pieza egunean edo, gutxi gora bera, bai. Ikusten dugu hemen dana ogia dela, horretaz gain, gozoren bat egiten dute? Bai, noski. Gozoak ere? Urte pila batean, eman dugu rosquillak egiten, badanerak egiten, eta, nahiko fama handia dute gure roskillek, así que hori erakutsiko dizut.
Armintzena eta Asierrena pasioa dela esaten ari nintzen, baina erroskillak entzun ditudanean, ni ere piztu egin naiz. Probatu nahi ditut Amaiako erroskillak. Baina hori, geroxeago izango da. Orain etxarri aranatzera itzuli behar dugu naroa zain dugulako bertan. Hala ere, prestatu zaitezte, orain datorrena ere ona izango da eta Armintz irrintziak botatzen ikusiko dugu. Zeo be, piparro pilak jesteko, paseo bat ematik baino, ez da? Paseo txiki bat, bai, hori da. Zu hemengo azara, Bai. badago toki bereziren bat hemendikan ezagutu beharra dagoena? Ni toki gustukoena niretzat, lehen esan dugun, San Adrian egiten dugun erromerian, Bai. Ebeko basoan egiten duguna, eta niretzat hori da, vamos, spektakular. Norbait etortzu baldin bada, ezin da joan hemendikan hori bisitatu gabe, ez da? Urbi jotzen duen zubi hori eta erreka bat dagoan, eta oso polita. Bai. Esaten dute, herri polit bat, herritarrek egiten dutela. Hori da. Nola dira hemengo pertsonak? Hemengo pertsonak, pues jatorra gara oso berekoiak ere bai, bai, baina oso langileak ere bai. Langilea. Ze herri bat egiteko, esan duzun bezala, Herritarrak. herritarren lana hor presente egon behar da. Bai. Hala, bai. Eta zaletasun bat baduzu, zuk? Zaletasuna, bueno, ni irrintziak botatzen, Irrintziak? irrintziak, bai. Hoi ez da bat errezia izango. Zuri errexatatzen zaizu? Niri errexateratzen zaiz, baina, bueno, da barrutik ateratzen den sentimentu bat, ez? Orduan, ez dakit, kuadrillako afari batean abesten geundela saiatu ginen egiten eta atera zitzaigun. Niri eta beste lagun bati. Zuk uste zu nik irrintzi bat botatzeko kapazan naizela? Bai. Zuk uste? Bai, saiatuko zara. Bai. Nik gero grabatzen jarraitu behar dut eta hotxa behar dut, Orduan txikitxo bat botako dut. Ahotsa baino gehiago behar da... Haizea behar da. Bai. A ber, erakutsi diazu eta gero ni saiatuko naiz. Sakon arnasa hartu Bai? eta bota. Eta bota. Bai. Bueno. Batetik amarrea? Ba, aprobatuta bintzat. Esate dizut, Ni gero, bitragokin ja hau hobetzen dijoa, Hau, seguru. Horrek ez du balio. Horrek ez du balio, ez da? balio. A ber, erakutsi guzu nola egiten dan. Ba. Armintzek edo naroak, zeinek bota du irrintzi hobea? Ez dut erantzunik entzuten. Ba gure gorrotxate gitarra buru gogorra da eta berriro saiatuko da beste irrintzi batekin. Adi, zuen gertu belarrietako tapoirik baduzue? Jarri mesedez. Uste dia presna dola, batea egiteko. Batera, venga. Zuk uste zu ondo ateko dela? Bai. Venga, ba. Bat, bi, ja. Intentzioa da balio duena, eta naroa eta Armintz saiatu dira. Irrintziarekin festa giroan sartu gara eta gorputzak mugimendua eskatzen digu. Gogoraraziko dizuet gaurko programan etxarri aranatzeko erraldoiei bisita egingo diegula, musikak eta dantzak lagunduta. Dagoenean bonboneko festak antolatuko ditugu eta noski gure gozogile saltzeroa, erraldoi baten barruan sartu eta dantza egingo du? Laster jakingo dugu hori, ez galdu! Errezeta berezi bat prestatzeko gaztainen bila joan da Armintz Irain eta inguruko baso batera. Bertan kontatuko digute, sakanan, gaztainondoen berreskurapenean lanean ari direla. Bueno, gozo onak egiteko, lehengaiak eta osagaiak ondo ezagutzea oso garrantzitsua da. Horregatik ekarri naute ona, non gaude hemen? Pues gaude, Irainetako herri txiki batean, barrankan, eta 280 biztanle ditu. Bidea honea iritsi arte benetan oso politxa. Kosta zaigu gurea, baina benetan paisajea eta dena ederra. Zuen lana hemen zein da? Sakaran mailan sortu zen gogoa edo gaztainak zarrak berreskuratzeko, badakizu hemen, Nafarroan mendi guztie direla komunalak. Eta, bueno, garai baten hau esplotatzen zen, familia bakoitza zeukan bere gaztane ondoak, argolak,
ziren partikularrak, ez? Eta bakoitza, etxe bakoitza zeukan bere. Azkenako zen ekonomia de subsistentzia ez, mundu guztiak hortik jateko eta, bueno, modu bate bizitzeko, ez? Duela zenbat urtetaz ari gara hitz egiten? Ba, ez dela 65 urte tartean ja utzi zuten, ez? Gaztaina jaso egiten zen molkotxetan. Gaztainak estaltzen duen geruza hori. Hori da, bai. Eta gero saldu, eta, bueno, jateko egunero ere, txikian itzenean ere, egunero iaia afaltzeko gaztaina jaten genitzen. Eta gaur egun gaztainondoak berreskuratzeko zer egiten duzue? Denborarekin ikasi dugu, ba, bueno, nola txertatu, danak landare berri jarri beharrian, eta aprobetsatu, ba, bueno, landareko hauetatik pasatu beste toki batera, eta hortan bertan. Txertatu esan duzu, irakatsiko dira zuen nola egiten den txertaketa hori? Bai. Ikasi ezaket? Bai. Gozogintza gustatzen zaigu, baina errezeta onak egiteko lehen gai bikainak izatea beharrezkoa da. Horregatik da hain garrantzitsua, besteak beste, gaztainondoak mantentzea. Horretarako txertaketa bat egingo dugu, benetan prozesu harrigarria. Arbola berria jaiotzeko zaharra ebaki behar da. Ikusgarria iruditzen zain nola erortzen den arbola lurrea, Ba, hemen gehien harritu ditena da, adibidez, zergatik bota duzu oso osasuntxu ematen zuen zegoela, ez? Bai, hor gertatzen dana da, hori hau da, bravo deitzen zaiona, ez? Berez ateratako gaztaina batetik. Gaztaina azkenago dazia, eta hortik ateratzen da. Eta garo, zu nahi baduzu, zu nahi duzune gaztaina mota ateratzea, txertatu egin behar duzu. Eta hori da egin behar duna. Eta aprobetsatu hori gina dagoela, ja, arbola, ja, zainak eta sistema radial deitzen zaiona egina, badu indarra, orduan, sartzen zaie txertoa inguruan, zeren hortikea, gero, 2-3 urteetan Jesukriston indarra ematen du horrek, ez? Orduan, nahi dugu bideratu gu nahi dugu bezala. Honekin, txertatu ondorin bakizu ze klasetako gaztaina etorriko den. Zertan ari da, zein da pausua egin behar dana hori da, txertatzeko? deitzen zaio de korona, ez? Bai. Koronako txertoa. Orduen, azalan kontra, beti joan behar da, azalan kontra, eta hor, pua berriak hor sartu, eta hortik, bialtzeko, ikusten duzu nola egiten ari da, eta hor inguruan, eman dezakezu nahi duzu nahi beste. Guk gure lana orain egingo dugu, eta orain arbolaren gauza da, azten den edo ez, ezta? Eta suerte balin badao, segituko dute deri, ja, indarra egin bestela, bueno. Hau horrelaxi orduan ja preste gongo litzake, ala loto egin behar dira? Loto egin behar da, pasta batzu gota, eta bueno, hori ikusi duzu hortik aldaudenak. Hori, lurra ezetasuna mantentzeko eta zerbait gehiago. Bueno, honei sorte hon emango diogu, ezta? Sorte hona izan bezala, eta ea hemendikan urte askotara ja azten den. Aber, lortzen batu hemendik gaztaina jatea, ez? Hori da. Hau, ez nuen sekula ikusi. Zuaitza bota, nahi den gaztainondoaren txertaketa egiteko. Armintz, aitortu behar dizut asko ikasten ari naizela zurekin. Hori bai, gaztainik lortu gabe geratu zara. Jarraian, arbizura itzuliko gara, bertan egindu laguna Armintzek. Peiok, lehen harriekin lanean aritzen erakutsi dio, eta orain, bere beste pasioa zein den kontatuko dio, animaliak. Honek zoologikoa dirudi. Nondik aldatorkizu zuri animalien? Animaliak hasi nintzen, behin uarte harakilgo jai batzutan, festatan, oparitu ziten, alako, karpa naranja hoiteko bat, toitik hasi nintzen, eta 9 akuario izan nion, handiak. Eta gero, lagun bat, Julio, zaukan Iruñan denda bat, pajareria esaten dena. Txorina. Joan ginen bere etxea, eta hori pasen zen, hostia, ¿qué es eso? Esan ziten, dentro bat, erranas venenosas. Olakoak, Olako batzuk. Baina koloreak, berde, fosforito, ikera garriketan zenen, kero destas. Baina ordun ziren oso garestiak. Eta berak oparitu zaizten, 12 aldi bat, hola. Zer ikusi ezakegu hemen? Egile esan, dordokak. Dordokak? Bai, hau dire lurrekoak. Nondikan ekarri dituzu? Hau, Alemaniatik. Zer dira, mota ezberdinetako dordokak? Hau da Afrikarra? Afrikarra. Bai, 16 urte ditu, gehiago ez,
Jode, gehiago ez, 16 Ez, urte ez 16 alda urte. asko ordodaka batentzako, ez? Zer ume bat. Ume bat? Bai. Eskerrak. Bai, Eta hauek txiki hauek? Nun, 60 gramokin, Olaxe. Onaino hazi da. Bai, hau da Afrikako dordoka terrestre hondirena. Eta txikitxo hauek? Hau da testudo marginata, Bai. hau sartzen dire lurpean, beraiek. Ez dute... Eta hemendikan sartzen dira lurran Bai, azpian? ez dute eguraldik behitu berrete ben. Badakite. Badakite noiz datorren eguraldi txarra, ja barrura Sartzen dire, eta dijoaztela. gero da berri taka, teratzen dire bakarrik. Bueno, ikusten jaten dute dena belarra. Eta bali badago animalen batolan deskomposizion, ere bai. Eta gero katxagorriak, urtsintxak. Gero dut arrano bat. Arrano bat aldaukezu hemen. Etxean bertan? Bai, horratze hortan da, gozez dago gainera. Gozez? Bai. Emango dio jatez pixka bat? Bale, gozen ba. Venga, guazen, gehiago. AC kuadrilla osatu duten bi pajaro hauek momentu batean. Ea zer moduz portatzen den orain arranoa eta ez digu armintze ganera maten. Arrano mota da, lo más parecido esan zon, zakur bati. Zugaten zagoinez, da beti... Hau zakur batien lantza dauke? Bueno, enezut esan beti egoten da zure onduan. Zugaten zagonekin, laskatzen duzu, eta joaten da ondoko arbolara, ondoko pikete estaketara, eta joaten da beti zure ondoa. Eta jan... Aragia. Aragia, dana aragia. aragia. Emango dio jateko? Nahi badezu? Ea. Bai, saiatuko bea. Nei guante txikia eman diazu, ikusi eta handiu badala, nei txikia eman diazu. Dios! Venga, atake! Zuria, gustatu zaio? Bale... Hau ondo usten dut, Ez du zer ez egin. Kaina batzu da, Beti joaten da aragita. Beti. Vale. Horri. Oso ondo. Horri. Hor dago pixka bat. Bale. Nire gauza da edo armintzia astu egin zaio programa honetara gozo bila etorri dela. Armintz, gogoratu dagoenean bonbon. Goazen altxasura, Asier zain daukagu eta herriko plazan, Amaia gozotegiko erroskillak egiteko. Banuen gogoanik zuen erroskillak probatzeko. Noizkoak dira? Ba, nik uste hasi zirela hasieratik egiten. Familiarrak ta, elkartzen ziren arratsaldetan eta ogiteiko lehengo pabelloian, goiko aldean, zuten kriston freidora ondi bat, eta hori egiten zituzten arratsaldetan eta ez dakitzen kilo egunean. Saltzen ziren pila bat, 100 kilo gutxienez egiten ziren egunean. Guaintxe bertan nahiko produzio xumea dugu, roskilletan. Zer da xumea zuentzako? Xumea. Zer da xumea, zer bat kilo? Nik uste 80 kilo astean ero egiten ditugula. Badute fama berat zuen erroskillak. Bai. Gaur egingo ditugu, Bai. ez makinakin, baizik eskuz, ezta? Hori da. Ze osagai ditugu eta nondik hasiko gara? Bale, lehenik eta behin, irina. Bol batera sartuko dugu, ezta? Dana Hori da. masa bol batean hasteko. Azukrea. Gero, legamia pixkot, alde batetik batako dugu. Bale. Holaxe. Ni bitarten, nahasten jungo dut, bale? Hori da. Venga. Zuk enpresa kudeaketak ikasi zenituen, baino gozogintzan ere, ibiltzen zara, eskuk zikintzen dituzu. Bai, egia esan bai. Bai. Gaur egun denak Tokatzen zikindu zaizu. gera eta, tokatzen denean tokatzen da. Bale, botako dugu arrautza. Venga, arrautza dauta. Badakizu zenek asmatu zuen errezeta hau? Bai, ez dute inoiz jarri, dakaten papera errezetana, ikusi barko zenun ze kolore daukan. Horia, ezta? Horia, botako de pixkanaka olioa. Bota. Abia da, lehenengo aldia, iten duguna hemen erroskillak. Orain arte, ez dugu egin ere erroskillarik. Ez, Beraz, venga. Bagia da, tradizioa mantendu dela, baina batez ere bueltatzen ari dela. Ikusten ari dela, gero ez da jende gehiok nahi ditula erroskillak berriz ere kontsumitu eta egia da, geroz eta gehiago egiten ditugula. Eta gero, beti bezala, anis pixkate... Hemen daukaguna da, anisa. Hori da, bestela... Venga, gustu gabeko erroskilla bat, ez dute ustako balio. Zein dira zure bezeroak? Alde batetik dendak. Eta gero, ostalaritzan geroz eta gehiago saltzen ari gera. Goizetan eta osarietan geroz eta interes gehiago dute
roskilletan, batez ere, barran jartzen dute, eta kafeakin eta roskilla, Oso ondo dijoa, bai. Eta gero, bezeroetan eta, boltxatan, edo bestela, hartzen dituzte 10 bat edo lo que sea, eta pixura, sartzen ditugu ere, bai. Eta, Asier, zuk txikitan, erroskillak egiten zenituen, atxonarekin... Atxonakin ez, baina amonakin bai. Amonakin, bai, denbora asko pasadu derekin, eta denetik. Irakatsi zian, denetik egiten. Bai, sukaldatzen, bai, erroskillak egiten, eta denetik. Asier, bai. Ja, masaia pres daukagu, bai. Zein da hurrengo pausua? Hau, reposatuko dugu, hori bezala, guk okindegian eramaten dizkiogu 24 ordu. 24 ordu. Gutxienez 24, eta 48 albaldin bada, hobe. Hobeto. Bai. Aldatzen da masan, nabari da gero produktua jaterako garaian erreposoa. Bai. Eta, orain, eman barko zaiona da, forma, ezta? Hori da, mozten dugu zati bat, errex, a ber. Batzuetza, banetza, gazta izango daitezala. Eta gero ja, zatika ja, hasiko gea ja... Eskuz forma baten, ezta? Hori da, azten dugu zatitxo bat. Gutxi gora bera 40 gramo izatea. Ematen diogu forma. Eta borobilean, jak, guzten diogu. Horrela xe. Hau ja eskulana da, Hau nahiko oso artisaua. Zuen kasuan ere bai? Bai. Obradorean hau kasuan? Bai, hau eskuz egiten da. Guk makinak erabiltze ditugu alik eta esforzu fisiko gutxien egitea personek. Azkenen osagaiak onako balin badira eta ondo landuta balin badaude. Bai, batez ere prozesua, fermentazioa mantentzea eta luzea izatea. Bestela, ogiak zapore gabe geratzen da. Baina, pres balin badauzkagu eroskillak, hurrengo pausua, freitzera, ezta? Hori da, piztuko dugu. Zema gradutan, 180 bat gradutan gutxo gara bera, ezta? Pizko gehiago. Gehiago, jartzen duzu. Bai, 220 freidoran, egiten dugu horrela. Produkto nahiko naturala denez, ez dute irauten 2 aste baino gehiago. Orduan, maizago egiten ditugu, ja, bukatzen ari gea, ja. Itxura, benetan, ederra. Bai, bastante jain ditugu. Nik uste hau biontzako nahikoa izango dara, agian... Zuk asko jaten duzu? Normalean ez ditut jaten hainbeste, behar naiz zain du pixka, da hendikan tripa handia dakat eta behar naiz zain du bardi. Eta ni jango ditut, zula saia. Hori da, zu behar duzu. Gaur gozekin da. Bai, hori da. Bueno, dagoenean... Dagoenean, bonbon. Bonbon, oso ondo. Armintz, biontzat nahikoa erroskila egin dituzuela esan duzu? Zenbatu egin ditut eta 20 erroskila atera zaizkizue. Gehiegi dituzue biontzat. Favorez, ekarri baten bat niri, bestela aserretu egingo gara. Arnasa hartu eta tentsioak baretzeko, etxarri aranatzera goaz, festa girora. Iritsi da erraldoiei bisita egiteko momentua. Gozoak egiteaz gain, sakanara etorri naiz gauza asko ikastera. Ikusten dutenez hemen erraldoi asko dituzu, ezta? Zer zarete, erraldoien konpartxakoak? Bai. Nondik dator tradizio hori? Bueno, orain dela urte askotan etxarrin betitik egon dira, eta hasieran zeuden 2 erraldoi, baina horiek zahartzen eta joan ziren, eta orduan egon zen garai bat, ez zegoela erraldoirik. Eta berriro sortu zen herrian olako ilusio bat, berreskuratzeko joan zen. Umeek eskatzen zuten, ezta? Martxan nahi zuten. Eta orduan errekuperatu ziren lehengo 2 haiek, eta beste 2 berri egin ziren. Hemen daude lehenongo 2ak eta berriak oraingoak direnak? Baitare. Nola izena dute? Begira. Berezitasunik badute? Bai, hauek dira lehengoak zirenak. Bai, bakarrik erabili da beraien bustoa eta aurpegiaren estruktura. Eta beste 2ak berriak izango dira. Hori dira berriak. Badute izena? Bai, oso arraroak dira. A ber. Prest? Baina. A ber. Izenak hemengo hau berasko da. Hau beltza zuria. Eta, suposatzen da bikote bat zirela. 13. mendeko etxarriko bikote bat. Eta gero baditugu txinerratxo. Eta kiskimau pintxo. Eta nondik anatera dira izena? Etxerriko mitologiatik, eta bazeuden olako kondaira batzuk, eta hortik berreskuratu dira. Ez dira asmatutakoak, baizik eta badaukatela historio bat etxerrin bai. Eta beraien jazkerak, zeo zer esan nahi du?
Dibidez, badugu kiskimau pintxo dela etxarriko inauterietan jazten den modua. Pixka bat zakuekin eta jazten dira. Eta gainean eramaten duen txapel hori, kintoek eramaten dute, bai? 18 urte betetzen dituztenean, parrandara joateko, eta gauz festa guztiotarako. Bueno, horrelakoak egite dituzte, bai. Ikusten dut gainea, bi gauza oso berezi. Batek perretxiku badaukala eskuan, eta besteak txupeteak. Nondik handator hori? Ez da ontxo bat edo perretxiko bat, amanita muskarea bada. Venenosa, ez da? Bai, hori da. Eta zergatik handauke eskuan? Bueno, bada, herriko sorgina da. Tarduan sorgina badu alde batetik gaixotasun hori, baina gero beste aldetik ere, senda belarrekin eta laguntzen gaitu. Eta txupeteak berriz? Bai, txupeteena sortu zen, hola, planeatu gabe, egia esan, eta festetan eta gerturatzen zaizkigu aur txikiak, eta beti izaten dute txupetea uzteko beldur hori, ez? Edo kostatzen zai, eta, nik uste badela modu bat beraiek ere errazago uzteko, eta, aurten festetan utziko diogu beltza zuriari, eta etortzen dira, uzten dute, eta konbentzituago. Hauetaz gain ikusten dut ere, umeak bakoitzak bere erraldoia dutela, ez da? Hauek dira pandemiako seme-alabak egia esan. Gazteak orduan. Bai, pandemian denak etxean aspertuta edo, eta bururatu zitzaigun zerratik ez dugu sortzen hola YouTubeen kanal bat egin genuen, eta ea jende animatzen dugun, eta pixka bat, bururatu zain nola egin eskuak. Baniri aurpegia, eta hola bideoak partekatzen, eta bakoitzak etxean bana edo bina egin genituen. Beraz, herritarrek egin dute. Bai. Eta, gurekin guk ateratzen ditugun aldiro, aurrak ere gurekin ateratzen dira, eta animatzen dira. Eta zuek erabiltzen dituzue? Zuek dantzatzen dituzue? Bai. Nik ez, norako. Zuk bai? Bai. Erakutsiko dira zu nola dantzatzen duzuen? Bai, indartxu zaude. Ezakit, ni oso indartxu nago, baina saiatuko naiz behintzat. Ziur baiet. Armintz, zuk ere ez badakizu nahikoa indar izango duzun erraldoia altxatzeko, ez dakit nik ideia ona izango den barrura sartzea. Tarte bat utziko dizut hobeto pentsatzeko, ez dugu eta erraldoirik erortzea nahi. Bitartean, irainetara itzuliko gara, ea oraingoan gaztaina batzuk biltzea lortzen duzun. Itxura ederra, gaztainak. Gaztaina erreak dira, gaztainak erreak dira, txipri txaplapun. Ondo, zein behar dugu hain gaztainakin? Bueno, sartuko dugu hori da la molina, sartana. Eta eramango dugu surtara, eramango dugu erre ondoren zuritu ondoren, jarriko dugu almibarren, eta, gero poten sartu, eta, ziklo guztiek bukantu harta, ez? Almibarren? Nondik anate duzu errezeta hori? Hemen, ondu ziren kursilloak ematen gara, eta, etorri ziren Galiziako enpresario batzuk, eta merkatuan dagoz atarata, eta, interesak hartu genuen, aber nola egiten genuen, eta joantzun urten lehen nabiziko alde zein dugula. Aprobetsatzeko, ze bestela, epea oso motza da. Zeren urrian hartzen duzu, eta abentuan izorratu egiten dire, orduan. Prozeso honekin, peluzean alda mantu. Hau, adiktiboa da, Benetan. Zein behar da, berez, zuritu ez da? Zeran hau hemen zuritzen, bat zuritu, bat jan, bat zuritu, bat jan, hola, adiktiboa. Baina, ni botatzen dut kilo erdi bat azukrea, litro bat dute. Tapatu, eta gero, haitze baten, lapiko baten, irikitzen beste 10 minuto, konservazioko bazio egiteko, eta listo, eta hori, gelditzen da konservatuik, urte osorako edo 2 urtetarako berro. Roazak, Armintz. Ea, ikusi ez hau. Gozo zaudeketa. A ber, lehenengo aldia, Bai. Gaztaina almibarren probatzea ditutena. Ez da ritzekoa, ni handiena, badezpadere handiena. Berezia, Aldatzen da zaporea eta aldatzen da teksturare bai batezen. Kurioso, behintzat urte guztin izateko gaztainak, ez da idea txarra. Bai, oso kuriosoak gaztainak almibarrean. Hori bai, ez zaizue iruditu Armintzek eta bere lagunek lau sorgin ziruditela? Basoan, kantari, suaren inguruan eta lapikoari eraginez? Aupa mutilak! Urrengo geldialdia Arbizun egingo dugu. Bertan, irati daukagu zain eta adi, bere errezetak interesgarriak baitira. Gozogintza veganoa egiten du. Esan didate, gozo oso interesgarrik asko egiten dituzu. Egia da hori... Bai. Bueno, zer egin behar dugu gaur? Gaur prestatuko ditugu martintxoak.
Da, Beasainen sorturiko postre bat, eta osagaiak dira ore hautsia, gaztain krema batez betea, eta gainean jartzen zaio gaieta bat. Hasteko, errezeta, zein da lehenengo pausua? Lehenengo pausua da ore hautsia egitea. Da, mantekila vegetala, nasten da azukrearekin, irinarekin, ur pixka bat, orea ongi amasatu eta lortzen dugu horrelako bola bat. Hau uzten da hozkailuan ordu pare batez, eta gero ja prest dago erabiltzeko. Luzatu behar du orea. Bai? Bai, oso... Venga, gurina, vegetala esan dira zu, zer dakeze? Pasteleritza edo gozogintza vegano bat? Hori da. Bai, Bai. Eta nolatan hori? Duela 10 urte gutxi gora bera hartu nuen vegana izateko erabakia, eta bizitzak eraman dit, azkenean gozotegi bat izatera. Gaur egun gozotegia hemen duzu arbizun, nola egiten duzu salmenta? Salmenta egiten dut enkargu bidez. Oraindik ez daukat intentziorik dendarik irekitzeko, nahiago dut eskatzen dena produzitu eta saldu, ze iruditzen zait ere askotan postre asko egiten dituzten tokietan ere botatzeko aukera gehiago dagoela kantitate handia egiten baduzu, orduan enkargu bidez egiten dut. Gaur egun ezagutzen ditugun errezeta guztiak generalki ez dira veganoarentzako, baizik eta... Beraz, nondikan ateratzen dituzu errezeta hauek? Hemendik? Burutikan... Bai, nik atera hor dudala errezeta liburu bat, deituko dena Euskal Gozogintza. Bida? Orduan, ez da izango errezeta liburu soil bat, eduiko ditu gauza asko dudala spoiler gehiagin nahi, baino egin dudana da hartu Euskal Gozo tradizionalak eta bertxio eguntikun vegetalera pasatu. Olako liburuarik, Igeria, ez da egongo, ez da? Euskal Herrian behintzat ez. Espainian eta ez dakiz, baina Euskal Herrian lehen da bizikoa izango da, ez da? Nik uste du bai. Errezetak egitera ez da, bate erreza izango, ez da? Liburu egiterakoan, baude batzuk, galdu dut zenbat aldiz saiatu nintzen almendrazko bizkotxon bat egiten, hori da super simplea, baina super zaila egin zitzaidan, eta hori batzuk errezago zatzen. Oso ondo. Bueno, ja masa ja... Luzatuta eta orain borobil batzuk moztu. Venga, labanarekin. Bai. Horrela xe, a ber, nahikoa dan. Bai. Eta... Hortxe presionatu ez da. Hori da. Hau ezingo litzateke egin paperezkoarekin zazkenean... Hautxe egingo litzateke ez da. Orduan egiten duguna orain soberakina moztu. Vale. Hau laborea doa, 180 gradutara. 25 minutu gutxi gora bera. Vale, oso ondo. Zein da zure espezialitatea? Baduzu gozoren bat esaten duzuna jora? Hauxe... Pertsonalki niretzat edo nire bezeroentzat. Zuretzat eta bezeroentzat? Niretzat intxaurre eta txokolate gaieta. Eta bezeroentzat oraintxe bertan lotur zaporeko gaztatarta, azenario bizkotxoa, eta baita gaieta. Nik uste dut hiru horiek direla gehien saltzen ditudan gozoak. Bai. Bea. Haula bera. Irati, labetikan atera ondoren, zein da horrengo pausua? Horrengo pausua da gaztain krema betetzea. Nola egin duzu? Soja esnea, azukrea, vainilla esentzia, gaztain erreak, eta gero maizena pixka bat konsistentzia hartzeko. Krema ingelesa bat bezala, baino esnearen ordez soja esnea bota dituzu. Oso ondo. Orain beteatzea tokatzen zaigu? Bai. Venga. Eta zu noiz hasi zinean gozogintza munduan? Zergatik hasi zinean? Nik uste dut jende asko bezala etxean, ez? Etxean zamarekin, bizkotxoak, eta gero ere guztan zitzen pixka goza bereziagoak egiten. Nire aitonare oso sukaldari hona zen, eta berak ere, berarekin ere guztan zitzen sukaldatzea. Eta ni vegan egin nintzenean, bere 80 piko urterekin, berak ere egiten zizkidan, letxe frita veganoak, arroz esnea, zen oso artista zen. Bai. Eta pixka bat hortik, bai. Bega, guazen betetzera, gure martintxoak. Gaztaina krema, hemen gaztaina ondo asko daude, ez da? Bai. Eta oso goxuak. Eta goxuak. Bai. Manga prest? Bai. Soberan dituzunen postreak eta horrela, zeni ematen dizkiozu. Familien behintzat astatzen dute, ez da?
Bai, nire amak beti esaten dit. Bueno, zerbait sobratzen bazaizu, pues ikasteko postrerako, eta bestela egiten dudana da, degustazio kajak. Limoi bizkotxo zatitxo bat, gazatarta zatitxo bat, eta orokorrean hemen nire betikoko klienteak eta besteroak hartzen diote, bai. Wow, itxura eta tekstura behintzat, oso ondo daude, ze ondo. Baina, bi elaborazio egin ditugu, hirugarrena. Gaieta. Vale, venga, gaieta falta zaigu beraz. Osagaiak dira irina, azukrea, kakaoa edo algarroba. Azkenan hemeneko izten denez bertako gaitzateko. Sojasnea, kilore olioa eta listaz. Venga, honei forman behar diogu. Bai. Guk gure kasuan adibidez obradoren produktu asko egiten ditugu glutenik gabe. Eta irinaren ordez, asko erabiltzen dugu almendraren irina. Bai, nik ere bauzkat katalogoan. 25 errezetatik 24 izango dira, baita doiko dute glutenik gabeko aukera. Piperropila ez dut lortu glutenik gabeko egitea, ez dakit. Guk piperropila egiten dugu, baina glutenekin. Bai, glutenarekin, baina glutenik gabe ez dut lortu. Ja, zaila. Euskal gastronomian erreposterin liburuak idatzizun ere aitonak, Joxemarik. Bai, nire liburuaren bibliografian liburu hori badakizu. Bai. Ze ondo. Liburu hori etxera emango dut, eta irakurruko dut ziur. Ke bai, ze ilusio. Bega, gaieta zein behar dugu bain? Labera. Labera? Labera doa, 10 minututxo da 80 gradutara gutxi gora bera. Oso ondo, bega. Irati, labetikan aterata, itxura behintzat, izugarria dauke, Bai. Gero esateko, veganon errezetak ez dira goxoak, ez dakiz, honek behintzat, bizten itxura dauke. Bai, da gainera, duela azte pare bat, emanuen pizza tailer bat altxasuko gaztetxekoan, gazteek ez duten inoiz ezer veganoa jana, eta ziren hortik, bai da postozi, osake, guazen idei horiek pixka bat ustea. Aldatzea. Momentu berena, ja, iritsi da. Guazen degustatzea bain, bokadu veganoa, danangatik. Dagoenean, bonbon. Aze itxura gozo horiek, ikusgarriak, ozkada sartzeko gogoa ematen du. Eta ikusgarria izango da orain datorrena ere. Etxarri aranatzera goaz, erraldoien gana, lortuko aldu armintzek erraldoi baten barruan sartzea? Eta garrantzitsuagoa dena, zer moduz moldatuko te da dantzan? Bueno, dantzan hasteko, zer da garrantzitsuna hasieran? Beroketa inbarko dugu, Armintz. Beroketa? Venga, zein da beroketa? Venga, hasiko gara, horkatilake. Horkatila. Hola. Sondo? Gerria ere, bai? Gerria ere, bai? Gerria... Zer ondo daizean, Sorbalda, katzera, volta. Hola. Vale. Atzerak aurreraka. Isoak. Ondo estiraduta, ondo berotuta. Hori da. Probatzera. Probatzea. Bai? Zein probatuko denik? Zein gustatzen zaio. Hauxe, bea? Venga. Bea, honea sartuko naiz? Aber zen guztateratzen dan. Venga. A ber. Zazin behar dugu. Buelta bat, a ber, zure buruari. Songi. Atzetik ateratzen da hor. Hortxe. Venga. Bueno, ez dakitzen muz dantzatu deten, nik uste hortxe ibiliko naizela. Utziko dizuet, zuek dantzatzen, zuek egitea ikuskizuna, eta ni ikusten gelituko naiz. Vale. Venga, prest! Venga, dantzatzea. Venga. Asko ikasi eta disfrutatu dut sakanara egin dugun bidaian. Dantzan ez naiz oso abila, baina ondo pasa dugu. Orain, gaur jaso dugun guztia barneratu eta postre berri bat sortzea tokatzen zait. Argi daukat, Iratiren omenez, gaurko postrea veganoa izango da. Horretarako, orea egingo dugu, eta horixe izango da gaurko pastelaren oinarria. Horri barruan, frantxipan krema sartuko diogu, baina ukitu berezi batekin.
Amaiako erroskilek eta Naroaren piparopilek anisa zutenez, nik ere gure frantxipan kremari anisa gehituko diot. Sakanako gaztainondoak ezin ahaztu. Haien omenez, gaztain krema veganoa jarriko diot gainean postreari. Nortasuna emateko. Eta bukatzeko, dekoratzea besterik ez zaigu geratzen. Batetik, azukre errea jarriko diogu gainean, eta bestetik inguruan margarina zuria. Eta orain bai, jatea bakarrik falta zaigu. Honegin, eta dagoenean, bonbon.